Nire familian beti gara 7. Printzipioz, normalean ahizparen etxean elkartzen gara, 10 pertsona. 15 edo 18 familiako lagun. Normalean 13, 15. Ze nola 10 gea eta 6 bakarrik elkartuko gea, 4 plater gutxiago. Pues unos 11 menos, pero bueno. Bueno, ni aitatxokin egingo, afalduko dut. Geratuko gara nire ama eta ni bere etxean, eta familia eta nire alaba, nire ahizparen etxean. Erizaina naiz eta aurten jende gutxi etxean, askoz hobeto, hori argi dago. Ni psikologa naiz, eta egiten dut lan umeekin eta nerabeekin. Mira, es que me emociono, solo pensar que no van a estar mis hijos en casa, me emociono. Anaiak pasa du COVID-a. Eta, ama babesteko, erabaki dugu, bera ez etortzea. Nire ama ja, zaharra da, eta orduan, ez dakit, babesteko erabaki dugu hori. Iloba bat daukat, 4 hilabetekoa, txiki txikia. Eta hori, jo, responsabilitatea. Prudentzia. Babesteko denak, gu pentsatu dugu ama gehiena babestu behar duguna da. Que tiene 89 años y yo quiero que siga viviendo. Badaukagu zerrenda bat, ze gauzak egingo dugun. Nire alabak pentsatu duela, eta orduan oso pozik gaude. Nos llamaremos por teléfono, haremos una videollamada. O... Halako zerbait egingo dugu, bai, hori noski. Ay, es que los chipirones que tú haces. Y le digo, no os preocupéis, ya te pasaré la receta y ya verás cómo te salen de maravilla. Abestiak, mozorratu. Egingo dugu argazkiak eta nire ama eta ni pijama batekin eta ahizparen etxean be bai izango dira pijama horrekin. Y serán distintas, pero no tiene por qué ser peor. Tenemos que poner nuestro grano de arena para que esto cambie. Maite ditugunak babesteko gauzarik onena dela. Y que el año que viene la Navidad sea, pues, como la de siempre. Gabonak bai, baina beste egun batzuk badaude. Egin dezagun gabon gaua balio dezan. Y que pueda seguir disfrutando de la sonrisa de mi madre. Niretzat gabon hauetan uste dut gehituko dugula. Gehien maite ditugunengatik, merezi dute.